Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, esaten ari ginen bezala ez dizuegu gezurrik esango, ajet puntu bat badugu. Atzo, etxe hontako musikaria saioak 1000 ospatu zuen Donostiako Dabadaban, Iker Gurrutxagak gidatuta. Eta gero ospakizuna pixka bat osatu genuen, pozpozik egunen, asko gozatu genuen gonbidatuekin. Denak batzu bakarri luzatu zenuten, ospakizuna. Iker Lauroba eta Lide, Olaia eta Olat Salvador, Izaro eta Gartxot, eta Sorpresaz, Idoia eta Judith Nederman. Jendetza bildu zuen atzo Iker Gurrutxagak bere Balentriaren ospakizunan, eta guk jende asko bildu zituzen gertakariak aipatuko ditugu. Ikusi zuen zelotura ona? Wow, no. Zuk esateak aso ez da egokiena, baina tira, bai. Tira, balenengoa, gaurko egunez 1985 Londres hegoaldeko emakumeen ospitalea desalojatu zuen 150 poliziak. Ospitalea itxi nahi zuen administrazioari aurre egiteko, 200 gora emakumeek eraikina okupatu zuten. Izan ere, ospitaleko langile guztiak emakumeak ziren, eta emakumeak hartatzen zituzten. Ospitalean pazienterik ez pazegoen ere, okupazioaren helburua materiala prest edukitzea zen, ospitalea berriro irekitzeko. Ospitale txiki xamarra bazen ere, eraikin Victoria handia zen, sarrera asko zituena. Pikete ugari antolatu zituzten. Then I'd be the man, I'd be the man, I'd be the man. They say I hustled, put in the work. They wouldn't shake their heads and question how much of this I deserve. What I was wearing. Mota guztietako emakumeek hartu zuten parte ekimen hartan, auzoko emakumeak, ospitaleko langileak, erizainak, neskatalde anarkistak, Flash for Lulu izeneko taldeko abeslaria ere antzegoan. Lehenengo gaua udako gau epela zen eta jendea lasai bertaratu zen. Urrengo asteetan okupatzaile berrien inplikazioarekin fase berri bat hasi zen. Ezin zuten mugari gabe eraikin huts batean eserita egon. Kanpaina zentro bihurtu zuten ospitalea. Beste ekintzaile talde batzuk gonbidatu zituzten espazio erabiltzera eta hainbat jarduera egin zituzten. Hala nola, merkatu txikiak, te-dantzak, piknikak, olerki emanaldiak. Bazen ere zain talde radikal bat, garai hartan jardugunean zegoena, Asiako emakume talde bat ere bildu zen, akupuntura egiten zuena, eta pixkanaka emakume zaurgarriak ere gerturatzen hasi ziren. Emakumeen etxe handi bat bilakatu zen ospitalea. Azkenean, gaurko egunez kaleratzea iritsi zen. Barrikadak antolatu zituzten, baina polizia asko etorri ziren, 100 gizon eta 50 emakume. Esaten dutenez, emakumeak jarri zituzten lehen lerroan, desjabetze leuna izan zedin. Haze usimorona. Egon gelan bazkalduko dula, txakurrak bere ferekak eskatzen dizkit, egunero gerratik itzuli banintz bezala da. Zerbait sumatuko zuen. Bueno, sektek ere jende asko biltzen dute, ez da? Hau ere kriston lotura, Gaurko egunez, 1987an Heaven's Gate sektako 39 gaztek, beren buruaz beste egin zuten Rancho Santa Fe, Kalifornian, Amerikako estatu batuetan alkola eta barbiturikoak nahastuz. Kontua da, Hale Bob kometaren atzetik zioan espaziontzi batera iritsi nahi zutela. 1575an Marshall Applewhiteek eta bere bikotekide Bonnie Nerelsek estralurtarrekin harremanetan jartzea erabaki zuten. Eta haiek bezala pentsatzen zuten jarraitzaileak bilatu zituzten. 1986ko urrian, taldeak etxe bat alokatu zuen Santa Fe arrantxoan. Urte hartan, 2 mezu grabatu zituzten. Ikuslei lurra uzteko azken aukera eskaintzen zietenak. 1987ko martxoaren amaieran, taldeak bere burua isolatu zuen eta agur adierazpenak grabatu zituen.
zaion. Zure mapa galaktikoan dena prestao agurra zalantza. Eta egian nabeak piztu dira. Gizuen nola konbentzitu zituen Applewhitek horiek guztiak bere buraz beste egiteko? Ba, esaten dutenez, Star Trek telesaieko esaldiak erabiliz. Nola? Bai. Lotura oso gana, Haure. Gaurko gunez, 1931an, jaio zelako Leonard Nimoy, estatuatuar aktore eta zinema zuzendaria. Star Trek telesailean Mr. Spock pertsonaia antzesteagatik ezaguna. Antzerkian esperientzia zabala izan zuen baita ere, hainbat urte eman zituen berak idatzitako Vincent The Story of a Hero lanean Vincent Van Gogh pertsonaia antzesten. Eta film batzuk ere zuzendu ditu. Three Men and a Baby, The Good Mother eta Funny About Love. Eta bere kontzertoetan jende asko biltzen zuen pertsona bat aipatu nahi dizuenik. Gaurko egunez jaio zen Diana Ross, estatubatuar aktore eta abeslaria, The Supremes taldeko abeslaria. Denboraren joanean historiako soul abeslari onenetako bat bihurtu zen. Marvin Gaye, Julio Iglesias edo Michael Jackson bezalako musikariekin abestu zuen, azken honen musa nagusia izan zelarik. The Supremes abestiarekin egindako abesti ezagunenen artean Where Did Our Love Go eta Stop in the Name of Love daude. Bakarka, Diana eta One Woman diskoak nabarmentzen dira. Bere bakarkako ibilbide musikala garatzen zuela, zineman ere aritu zen Oscarretarako izendapena jaso zuen Sydneyren Jay Furiren Lady Sings the Blues filmean egindako interpretazioagatik. Billie Holidayren bizitzari buruzko filma. Horrelaxe, musika entzuten ari garela, gaurko gonbidatuak aztertu beharko ditugu. 6 izango dugu gaurko elkarrizketa akustikoetan. Ostaz gain, Gartxotek ere bere proposamenak prestatu dizkigu, atzo bera ere antzebilen, musikariaren 1000. ospatzen. Ba, ea Iker Gurrutxagari minutu batzuk lapurtzen dizkiogun, berak atzoko saioa nola bizi izan zuen jakiteko, bera izan zuen protagonista. Eta Julen Larroskainekin asteburuan berastegin egingo duten B asteburuaz ariko gara. Artzaintza eta artila jarriko dituzte erdigunean. Ba, izu, ajea pasatzeko kafeina behar dugu, eskaitezen. Ez kafeina eta napolitana txikiak, Martxoak 26 ditu eta asteazkena da, gora bihotzak. Zuekin, Julen Goikoetxea hor begoz egunan? Baita zuei ere? Zuk ajerik ez? Ni batez. Etxean txintxo. Ibili berrize. Eta zuekin, Pablo Zurutu zaira astorza? Egunon. Zuk ajerik bai? Ez. Bueno, baina zu ibili zinen. Ba, gutxi, zu baino gutxio. Bai. Esan behar da hori, baina... Esan behartzen, bai. Tira eta ni Goiuri Zeizarandia nauzue, bai, agian atzo Julen baina zertxe bait gehiago, eta Pablo baino
pixkatxo bat gehiago ibili izena bihurrik eritan, baina gaur hementxe nago zuekin kafea hartzeko prest, bigarren kafean. Ba, esan bezala mentxe gaude naiz irratian bigarren kafearen 900 eta 49 garren saioan atzo Jon Telleriak esan zigun jada ez ditugula irratsaioan zenbakiak esaten, gezurra dela ere esan genion, egunero aipatzen ditugu eta... Ustez bai? Ustez bai? Akaso ez dugu esaten, uste dugu esaten dugula eta ez dugu esaten, baina nik esango nuke gehienean behintzat. Edo agian Jon Telleriak ez du bigarren kafea entzuten eta... Ez hartu Jon Telleriak. Datu horrekin deskurritu ginen. Kantatuko platxo Ba bai, 9-4, martxoako 26 goizak 10 eta 18, gu hemen 3, zuekin bat egiteko prest, laizter 4 izango gara, baina aurretik maite dutak elkarbanatu behar ditugu zuekin. Eta gaurko lehenengo maite duta txatean jarri digute. Gorkak idatzi baitu egunon, berak ere ajea omen dauka, haizue, kontatu digu. Pablo, idatziko dizut kamisetaren kontu batengatik, ez dakit zegertatzen den kamisetarekin, ez dakit zer itzen zenuten? Erosiko dugu kamiseta bat, eta oso eskertuta horra. Vale, oso ondo, vale. Jo, gorkari ere musika talden kamisetak eta asko gustatzen zaizkio. Horrezko armairua betete izango du. Izango du. Ba, kontatu digu bere maite duta dela naiz familia, ze politia, Zuekin oso gustora ekitaldi politia geratu zen, atzokoaz, ari da musikariaren 1000. Saioaz. Gainera, aspaldiko jendea, ikusi nun, Joseina Etxeberria eta Manu Etxezortu, beraiekin hasi nintzen irratiko kontuk esaten, bai, antxe ziren. Ta kontatzen du, bapatean, tabakaleran topatu zituela Izaro eta Gartxo eta Hausnartzen kalean. Hausnartzen edo agian komposatzen, agian abesti berriak sortzen, zegigu, gorka. Saiatzen, gero egin zuten erako. Ez, bukatuta. Bukatuta gero. Bai. Festa bukatu ostean topatu omen zituen tabakaleran Izaro eta Gartxo. Kontatu gorka ea ze ikusi zenuen. Aizpak gara bai baina ize Ardau maltza elaten dut baina Tira, Pablo, eta zuk zer maite duzu? Lehenengo aldiz erabiliko dut ez dut maite. Ui. Aserrezatoz? Ez, bueno, pixo bai. Ui. Nirekat kotxe bat, kotxe zarra da. Eta daramat bi aste sartzen izan bakoitzean jartzen diatela kotxeko batean. Compramos tu coche, kotxe zarrak erosten ditugu, kotxes para desguace. Ostara, zarra da baino, ondoa. Eta ja, nago pixkat, moskeatzen, zer sartu naiz, eta berriz, plaz, eta gaiakat txartelez beteta kotxea. Unibertsak zerbait esan nahi dizu. Ez dakitzen jartzen dituen, baina mesedez, ja, niko da, ulertu dut. Pablo, ez dakit zergatik iruditzen zaidan, txartel hori zure kotxea jartzen dituena naiz irratia ez duela entzungo, baina ondo, Bueno, haizu, bazpare. Ondo, bai, zure kritika egin duzu eta listo. Eta Julen, zuk maite duzu zerbait, edo gaur aserrezatoz? Ez, maite dut. Lehen da bizi, zoriondu nahiko nuke Iker Gurrutxaga, lankidea, 1000 saiora iristea, ez delako erronka makala, eta atzo ikusitakoaren arabera, musikaria oraindik ere osasuntsu dago, eta luzerako izatea espero dugu, beraz, bendi zorionak Ikerri, eta maite dut, gu askotan ibiltzen gara, irratirako, gai bila, gauza kuriosoak egiten dituen jendearen bila,
ibiltzen gara, han eta hemen arakatzen, batzutan lortzen ditugu gai interesgarriagoa, bestetan akaso ezain beste, eta gero, maite dut, bere asmo, horretarako asmori gabe edo, gaiak, ideiak piztu arazten dizkizun jendea. Akaso bazaude lagun batekin, eta kontatzen dizu historia bat edo zerbait ez, zuretzako irratirako izan litekelakoan, baizik eta bera kontatu dizu, eta hor, helduleku bat bilatzen duzu askotan, ez? Mendik abiatuta, hau edo besteren inguruan zerbait egingo bagenu, eta maite ditut, momentu horiek, ez? Askotan izaten dira, bestakit, lagun batekin trago bat hartzen ari zarenean, edo kotxean zoazenean, edo kontatzen dizu zerbait, eta hor, helduleku bat bilatzen duzun momentu hori, ederra izaten, nolabait ere argia pizten da, eta maite dut sare hori. Zaite xoratuen emaitia Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan Ta hemen goaz, ta hemen gurekin eutxi gaituen lurre Ta oartu gara hau zela zain geunden bizitzaren gailurra Zederra den bizirik egotea derregoa Da zurekin egiten badut nire bidea Zaldiak ditugula jakinez Saldu genizun potxok auri Nik daukat maite duta eta ausarketa. Eta debatea. Ondo iruditzen zaizu? Bueno, A ber, nola kontatzen dudan. Kontua da, atzo, bere kuadriako WhatsApp taldean, aritu ginela hizketan gai baten inguruan. Eta orduan, eduki genuen eztabaida txiki bat. Eta eztabaida da, ea informazioa izkutatzea gezurra den ala ez. Osea, norbaitek informazio bat ezkutatzen badizu, gezurra esaten ari zatzaizun ala ez. Eta orduan, antxe aritu ginen, batzun ustetan, ez da gezurra, da informazioa ez kontatzea. Eta orduan hori ez da gezurra, ez du beste gauza bat esan, edo dana dalakoa. Beste batzuk esaten zuten, baietz, hori gezurra dela. Eta orduan sortu zen nolabaiteko komite de expertos, segulako maia edo kontseilua antolatu genuen WhatsApp taldean, batek ChatGPTren laguntza ere erabili zuen, ChatGPTri galdetu zion, kontatu zion. Zerbait gezurra dela edo ez zehazteko ChatGPTri galdetu zion. Karo, hemen kontua da egoera batetik jaio dela hau. Eta orduan, nire kuadriako batek egoera kontatu zion ChatGPTri eta esan zion, hau, osea, gezurra da edo ez da. Gezurretan dabil pertsona hau edo ez da gezurretan ari. ChatGPTek bai ezatu zuen, gezurra zela. Eta orduan nire maite duta da, sortu zela horrelako, esaten nuen bezala, kontseilu bat izango balitz bezala, ez dakit, estatu batuetako etxe zurian, antxe bulegoan elkartzen dira ejertzitoko buruan, nasakoak, presidentea eta ezagitzen bat aholkulari, horrela sentitu nintzen niatzo WhatsApp taldean, eta ederra izan zen, da hori zen ere maite duta. Alare, azaleko geratu da, Ez sartur sakon egiten, baina... Egoera kontatu nahi, igual, jendeako betu ulertzeko, edo... Ez, pertsona batek... Karo, imaginatu, nik esaten ni ari naizela zurekin hizketan, eta zizut, zuk daukazu asmoa, asteburuan erekin geratzeko, eta ni benidorren nago. Guazen aurrera, ez gara bide honera iritxikota. Venga, guazen. Ez dizut esan benidorren nagola. No, desde luego. Palo bat izango da, gertzen ezen ni bulebarrean, eta ez dago inor. Eta ez dago inor, benidorren nagolako. Ja. Gezurra.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aztegak aldatzen, edertzen, kaltetzen, denbora ari da dena eraldatzen, alako baldintzen, menpean kokatzen. Eta horrela, maite dutak elkar banatuta, eguneko lehenengo gonbidatua, aurkezteko presa gaude, Zaiulen? Bai, ezta? Nik uste dut. Venga, aurrera egingo dugu ba. Gero eta zailagoa omen da, hartzantzatik modu duinean bizimodu ateral izatea. Egoera zailean dagoen lanbidea dela dioenik ere, bada. Berastegin, hainbat urte daramatzate, hartzaintza erdigunean jartzeko alegina egiten eta jardun hori bistarazi nahian. Hartzain kultura asteburua egingo dute ostiraletik igandera bitartean eta hartzaintza eta artila izango dira ardatz nagusiak. Erakusketak, solasaldiak, ikastaroak, askorako emango duen egitaragoa tondu dute eta hori guztia aletzeko gonbidatu dugu bigarren kafera Julen Larruskain. Julen, egun honetan ongi etorri. Egunon da eskerrik asko. Zer moduz gara? Ondo, ja prestaketak eta aurreratuta? Oso aurreratuak, bai. Gerturatu beldurri gabe mikrofonora, Bai. jarri eroso, gerturatu eta horrela Baina eguraldiai begira, ze gertu dakau, eta ateri atertzen zaizkigun egun hauek, dena ondo juteko eta disfrutatzeko, ezta. Berehala sartuko gara Julen, asteburuaren ingurukoetan, baina hemen, bigarren kafera etortzen diren gonbidatu guztiei egiten dizkigu bi galdera, elkarrezketen hasieran. Bi galdera egingo dizkizuko Goiurik, eta zuk, nahi baduzu, hoietako bat edo biak erantzun ditzakezu. Beraz, Goiurik egingo dizkizu bi galdera horiek. Baina, batekin ere konforma geratzen gara, Batek ere balio du. Bale, lehenengo galdera da. Nola irudikatzen duzu edo nola gustatuko litzaizuke izatea zure hileta, zure funerala? Hoi da, lehenengo galdera eta nola. Nahiko galdera potoloa dan, ezpadere aukeran beste bat ere ematen dugu. Eta bigarren galdera da, torriko balitz orain, zinema zuzendari bat. Eta esango balitz, Julen, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina pelikulan ez dut kontatuko jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulan kontatuko dut zure bizitzako pasarte zehatz bat bakarrik. Ardon, pentsa, ez dakit 15 urterekin joan nintzenean Alemaniara, ez dakit zer egitera, edo 25 urterekin kuadrillakoekin egin genuenean 3 hilabeteko ez dakit zer. Hora, pasarte bat zure bizitzakoa, ze pasarte aukeratuko zenuke pelikula egiteko. Horiek bi galderak eta esan bezala aukeran zuk bietako zein erantzun. Galdera ezberdinak eta mamitsuak, ezta. Behar bada, lotuko dut guzti hau gatozen gaiari, ezta, eta nire hiletan nik gonbidatuko nituzke gazta astaketa bat egitea eta ardo pixkatekin alegria pixkat ere emango nioke asuntua. Ojo, dotore, Bai. Lehenengo gonbidatua da, menua zitze egin diguna, Itxusia da, norbaiten hiletara joateko gogoa daukazula esatea, baina plan hori izan da, gazta eta ardoa egon ezkero, Gotxu. Hori da, zalantzari gabe. Eta orain galdera gaia aletzeko Julenek egingo ditu galdera zatzauak. Julen, esan diguzu, dena prest daukazuela, horari zaretela eguraldiari begira, izan ere, askorako ematen duen asteburua da, gauza asko daude antolatuta asteburu honetan Berastegin. Bai. Horrela da, eta gauza asko badaude, baina badauka struktura berezi bat ere asteburuak berak, ezta. Ostiralean nolabait ematen diogu hausnarketari aukera bat, ez? Eta hartzai eta gazta kulturaren inguruan hausnarketa sakonak egiten diteu, ez? 3 urte hauetan auki ditugu gonbidatu oso ezberdinak, lehenengo urtean hemen Tolosako ama jatetxeko jendea egon zen, beste jende batekin batera, ezta. Lehen urtean Josebe Blanco eta Joseba Atar egon zian, oso ikuspegi bereziak eman zizkietela gaiari, eta aurten formatu aldatu dugu, ez? Eta motxagoak egingo ditugu elkarrizak edo hausnarketa biek, ezta? Eta, bertako jendea egongo da, bertako hartzai gazteak, han egartzen dira ere ekarriko dugu, hartzai eskolatikan, eta Aritz Gamboarekin bukatuko dugu hausnarketa hori, eta gero zehazabalago bat, denbora zabalago bat emango diogu, elkarren arteko mokadu janez, elkarrizketa biei, ezta. Gero larun batean, normalean, ekintza konkretu ematen diogu bide, eta bordei bisita egiten diogu, aurten ere borden bisita hori nolabait moldatu dugu, eta Leitzaren aldea bideratuko gea, ezta? Eta bertako
bertan hartzain izan zienekin egingo dugu ibilbide hori, ez? Eta horretaz aparte, egongo dira mondejuak, sukaldatzeko tailerrak, aurrentzako ekintzak eta gazta dastaketa bat ere, ezta? Eta igandean, esan da ezagun, badala eguna gehiago kanpotarrei eskentzen dioguna, ezta? Eta horregatik, gabiltza baso erabat guraldiai eta dirudienez ateri egongo da, ez? Eta, bueno, egun osoko plan polit bada, ez? Eta aurten ere saiatu gea egun hori indartzen, ez? Eta ibilbidea bera indartzen, ez? Azoka gastronomikoa ere, ez? Pasa dugu erabat igandea, azoka gastronomiko hau ardikien inguruko bai errezetakin eta bai jakiekin osatzen dugu, ezta? Eta gero ibilbidea bada nolabait hartzai eta gazta kultura hori relatatzeko bide bat, ez? Nolabait irudikatuko bagenu gazta bat nola egiten dan, ez? Ibilbidea eginez ikasiko genuke, ezta? Eta bukatuko dugu erromeria eta musika pixkaldekin, bale? Beraz, denerako ematen duen asteburua, ez dakit, egun bakoitzak esan genezake baduela publiko zehatz bat jomugan, edo zuk gaian orokorran interesa duen edo nor gonbidatuko zenuke, bai ostiralean, bai larun baten eta bai igandean bertara. Bai, noski, egia da, badagoela antolaketa bat, ez, zentzu horretan, ezta? Lehenengoa bada gehiago bideratuta dagoen egun bat profesionalei, ez? Eta jakituria horren inguruko interes berezia dakan jendearentzako, ezta? Bigarrena ere herrian eta herritarrentzako, ez? Batez ere zuzendatutako eguna da, baina irekia da ere, ez? Eta hirugarrena kanpotarrei begirako eguna da, ezta. Baina beti esaten dugu eta konbidatzen dugu kanpoko jendeai bada asteburu polit bat ere pasatzeko aukera, ez? Bertan badago autokarbanentzako lekua, badaude ostatuak, jatetxeek eta menu bereziketa ere eskaintzen dituzte, eta bada berastegi ezautzeko ere asteburu polit bat. Eta irekiak dira erabat ekitaldiak, bai. Bai, ez dira paraje itxusiak ezagutzeko, inor etorriz bada berastegi aldera, merezi du, bisita bat egitea berastegi inguru horretara. Julen, sarreran aipatu dugu, akaso mezu katastrofista xamarra ere eman dugu, orokorkerian erorita, baina gaur egun gero eta zailagoa dela dirudiela, lehen sektoreko ofizioetatik bezala, hartzantzatik eta bizimodua ateratzera. Ostiralean aipatu duzu, lagin ezberdinak izango dituzuela, izlari ezberdinak izango dituzue, sektorearen alor ezberdinetan dihardutenak, zueko hiekin hitz egin da eta ez dakit, eman dugun mezu hori zer da katastrofista edo errealistatik ere badauka? Bada kontestu zail bat, noski lehen sektoreko, ezta? Bueno, nik ere ez naiz jakitura honetan, baina bai, asko ikasi detela urte hauetan beraien ondoan lan egiten, eta bada oso korse edo administratibo gogorra jasaten duen sektorea, ezta? Eta bai, badaukate egoera zail bat, gur saiatzen gea asteburutik ere mezu positibo bat bialtzen, ezta? Eta horregatik bada asteburu motibagarri bat ere bertako hartzainentzako, eta bueno, ikusi beharrik ez dago, adibidez nola implikatzen dian hartzai oso gazteak, ez? Adibidez larun bat honetan bertan Tolosako ferian egontzian jendeai zuzenean gonbidatzen berastegia etortzea, ez? Eta 16, 17, 18 urteko hartzai gazteek inkluso hitzaldietan parte hartuko dute, aurrekin tailerrak egingo dituzte. Saiatzen gea mezu positibo hori bidaltzen, ze bidea hori da, ezta. Zalantzari gabe, eta are garrantzitsua gaudela uste dut zentzu horretan, hartzai gazte horiek parte hartzea, ez esatea badaude hartzai gazteak, ez beraie hitza ematea garrantzitsua da. Hori da.
Bai, ze azkenean sektorearen etorkizuna badira eta bultzatu egin behar ditugu, ezta? Eta kanpotik datozenentzako eta behar bada ingertutik bizi ez duten jende horrentzako, badia horiek bistaratzeko eta saleratzeko modu bat, ezta? Bai. Eta ikusten ari garena da, larun baterako egitaurauari begiratuta, Berastegin bertan ere badagoela, ez? Artzaintzaren inguruan eta artzaintzarekin lotuta, horrela, sare moduko bat ere badago, ze duela urte batzuk izan genituen hemen, Astotrek enpresako kideak, beraz, Berastegin badago, ez? Ez dakit, babes sare hori edo badago komunitate hori. Bai, eske, berez, asteburu hau sortu da, ez da utxetik sortu, no, desateko, ez da? Osea, hau 3. urtea da, baina hau badator, edo bada alaba bat beste proiektu handiago batena, ezta? Eta proiektu horrek kasi hasieratikan hartu du gai hau, ez? Ikur bezala, ez? Eta bai, hasi ginen, orain dela 7-8 bat urte, herri marka bat sortzen, ez? Eta Artzai eta Gazta kultura nolabait hartu dugu eduki eta posizionamendurako zea bat bezala, ibilgailu bat bezala, ezta? Eta, zuk esan duzu, 7-8 urteko prozesu batean ari garela, prozesu horren bilakera Julen urte hauetakoa nola laburtuko zenuke edo zer deitu dizu harreta 8 urteko bide honetan? Azkenean oso aberatsa izaten ari da, ezta? Ze erabat eta hasieratikan herrigintzatik sortu zen proiektu bat da, ezta? Baina gero herri partaidetzaren bitartez osatu da, ezta? Eta hasi markarekin, ez? Partaidetza bidez egin zen eta esperimentu polita izan zen, baina gero Artzai maila sortu zen, ez? Eta Artzai maila horretan sortu dira, adibidez Asteburua, eta adibidez beste proiektu bat Arkumea saltzeko, ez? Inkluso ekonomia eragiten saiatzen gea, ez? Hori da ez, alor zabal batetaz ari gara, ez gara zuk esaten duzuna, Asteburu hau da azkenean ikusten dena edo publikoari eskaintzen zaion zerbait, baina hor atzeko lan asko dago. Hori da. Nolabait, Asteburua sortu zen guzti honetan, erraminta komunikatibo bat izateko. Egiten nahi dan guzti hau kanpotarrei, ez? Eta lehenagokoarekin lotuz, ez? Lehen sektoreko Artzai hauei bide emateko, ezta? Herri txikietan askotan esaten da, Julen, gero eta herri txikiagoa, orduan eta handiagoak izaten direla errezeloak, batek egiten duenari besteak nola begiratzen dion, zuk esan duzu, hasieratik partaidetza hitza inbatetan errepikatu duzu, Berastegin duela 7-8 urte guztionen lanketarekin hasi zinetenean, asko kosta zitzaizuen jendea prozesu horretan implikatzea, edo lan asko egin behar izan zenuten alor horretan? Egia esan ez, ze bada oso herri bizia, ez, zentzu horretan, ezta? Eta nik uste tekla eta fibra zuzena jo degula, ez, honekin. Ze hasieratik ikusi genuna izan zen oso kultura sendoa zegoela gaztagintzaren inguruan eta artzaintzaren inguruan, ez? Adibidez, sartu ginen honetan, 11-12 etxetan egiten zen gazta, ez? Eta ardi kopurua ere izugarria da, ez, biztanlekiko, 1000 biztanle ditu Berastegik, ez? Eta nik uste zentzu horretan, ez dela egon, ez oztopo handirik eta jendea gustora hartu duela parte bai. Hirugarren ez uste dut, okerrezpanago, ingo duzuela aurten Asteburua, ez dakit, behin lehendabiziko edizioa eginda, gero izango da pentsatzen dut, balorazio eta hausnarketarako tartea hartuko duzue, hausnarketa prozesu horretan, hau da, behin Asteburuko ekintzak garatu ostean, lehen sektoreko kide diren ekoizle hoien aldetik eta jasotzen dituzuen hausnarketak interesgarriak izaten dira? Bai, noski, egia da, hausnarketa horietan baino proiektzioan egoten diala horrelako hausnarketa politagoak, ezta? Horietan, ondorengoetan gehiago zentratzen geha, ekitaldietan eta eguneroko gauza horietan edo, ez? Gauza xeagoetan. Eta lehendabiziko ekitaldi hartatik, aurten 3. egingo dene honetara, zuek pentsatzen dut, egitasmo osoaren atzean zaudetenok ere somatuko dituzuela aldaketak ez, pentsatzen dut, akaso urtetik urtera jende gehiago ere gerturatzen zaizuela.
Egia esan ez dakago oso referente ona, ez? Lehenengo urtean oso ondo juntzan, bigarrenean nik ere esango nuke oso ondo juntzala, baina lehenengo urtean igandean oso eguraldi txarra egin zuen, oso txarra. Eta pixkat barnera begira egin genuen igandeko ekitaldioa, ez? Suposatzen dela potenteena dela, ez? Eta orduan ez dago oso referente garbirik, ez da? Aurten 3. urtea da, esaten dutenez proiektuetan 3. urtetik aurrea pasatzen baia olako bideo bat urratzen hasten zehala, zuzenagoa ikusiko dugu eta espero. Bai. Hor ari gara ikusten egitarauari begira jarrita, larun batean, besteren artean, nola arreta ditu diguten ekintzen artean, badagoela, arratsaldeko 5etan ipuin kontaketa bat, 2 eta 8 urte bitarteko aurrentzat, Gaztelekukoen eskutik horre berak ere erakusten du, lehen aipatu duguna, herri osoaren parte hartze bat edo, herriko eragile ezberdinen parte hartzere baduela, be asteburu horrek. Bai, horretan saiatzen, bai asteburuan eta baita bestelako parte hartze prozesuetan. Azkenean, Berastegi lortu duena izan da, gai honen inguruan, oso sektore desberdinetako eta oso adin desberdinetako jendea implikatzea, inkluso lehengo urtean ere turismo jasangarrian inguruko prozesu bat egin genuen, eta horretan ostatuek eta parte hartu zuten, Astotrekek berak ere, eta bai, kuriosoa da ere, gazteak ere, kuriosoa edo oso positiboa, gazteak berak ere nola implikatzen dian horrelako ekintzetan, Ikusten ari gara, Julen, egitasmo oso edo integral baten parte dela, prozesu batean murgilduta zaudetela, aurrera begira, behin aurtengo be asteburu hau igaro ostean, une honetan, prozesu horretan urrengo urratsak aurreratu baliteke zerbait, zeintzuk izango diren edo finkatuta badaude? Bai, turismoaren inguruko proiektzio hori egin genuen edo, eta badaukagu mahai gainean ideia oso potente bat, eta intentzioa izango litzateke bide ematea, hori alde batetik. Eta gero, be asteburuarekin noski jarraitzea, saiatzen gea edo gure ideia da be asteburua ez izatea ere zeozer errepikakorra, orduan zeozer dinamikoa izaten, etortzen da nahi ere beti zeozer berria ere eskintzea, hori bestalde, eta hoxe dia urrengo urteai begira, aurtengo urteai begira ikusten ditugunak, Gaur egun, Julen, komunikazioa sekulako garrantzia du, eta zer esaten dena bezen garrantzitsua da nola esaten den? Hori da, eta saiatzen gea gainea komunikatiboki auspo handia ematen be asteburuari, aurten adibidez gure helmuga edo izan da Tolosaldeko jendea batez ere erakartzea, publiko finko bati zuzentzea, eta Instagrameko kontua sortu dugu, eta egia esan oso harrera ona eduki dugu, zerotik hasita oain bertan ez dakit 1.200 lagun inguru badauzkagun, eta, positiboa izan da erabat zentzu horretan, komunikazio kanpaina edo, Beraz, gaur egungo baliabideak erabilita ere, esan duguna, be asteburuak baduela Instagram kontu hori. Julen, gaur asteazkena da, oraingoz behintzat hementxe Tolosa inguru honetan euria ari du, baina espero dugu astebururako eguraldiak buelta ematea, eguraldi onaz, behintzat eguraldi ateriaz gozatu ale izatea, eta be asteburu honetaz, merezi duzuen modura gozatu al izatea, ze ikusten dugu, ez dela be asteburua bakarrik, atzean lan asko dagoela, urte askotako lana dagoela, eta uste dut, Goiuri baita ere, horre guztiak be asteburu zaratago, Julen egin bigarren kafe bat hartzeko aitzeki ere jarri digula, modu sakonagoan egiten duten hori guztiaz aritzeko. Gaurko hemen utziko dugu, Julen, eskerrik asko etortzeagatik, baina esan dagoa, uste dut, bigarren kafe baterako ere deia egingo dizugula. Oso, eskerrik askotan nahi ezunean. Jartzeko unea
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur Kizarren Kezkatuta daude berastegin eguraldiaren gatik, baina kezkatuta ez dagoen bat, gure Iker Gurrutxaga da, bere etxe eder horretan, ansio handi horretan, ez duelako euririk egiten, egunon, Iker? Egunon, eta bestela bekosua itxaron. Hori ere badaukazu? Hori Iker. badaukat. Baina alaren nahiago nuke lehiotik begiratu eta lurra balego, Bai, aurten ez dugu elurra basu ikusi. Hori egia da. Elurra egon da, gertu, oso gertu, baina ez dugu elurra gure azalean behintzat sentitu ez Tolosan, ez Orion, ez Donostian, ez Altxuxiago berrizan da horretarako. Ez dakit, hiriburuetan egin ote duen elurrik? Iruñan edo Zeizen egin ote duen? Nik hanka bete-betean sartzeko arrisku guztiarekin beti bezala, esango nuke Gasteizen behintzat zeu bota duela. Zerbait ez da. Zeu bai. Bueno, ez gaude triste. Ez du elurretan jolasteko aukerarik izan, baino atzo sekulako festa izan genuen, Iker. Zer modu zaude, Ba, nekatuta. Zesango dizut, gaur 8ako egutxetarako berriz ere antenan. Bueno, nekatuta, baina pozik. Rocky Zarraren bizitza hori da, Iker. Rocky Zarraren bizitza hori da. Bai. Gutxi eta rock. Eta begira, bere garaian, Aiora Renteriak esan zidana ekarren edo gogora, eta haiek egunero bizi duten errealitate batez. Asteburuetan Rokizar, eta astelenean zure lantokira, berriz ere oinak lurrean, anonimatora, hanbeste gehiago zara, eta hori guztia. Ez dut esango sentsazio hori izan dudanik, ez da gutxego ere, nik uste dut atzo bertan ere hori goino lurrean ituela. Baina bai ulertu nuen, ez empatizatzea lortu nuen, sentsazio horrekin. Bueno, Pablo ere hori ongi jakingo du zer den, ez da, Pablo? Bueno, beste maila batean, baina bai. Osea, zaila da gero bueltatzea da lurrera jistea, bai. Batez ere, ez, izar izateko bide bat, ez, nola baita izan daitekelako musikarena, baina musikaren bide oso zaila delako. Zeozarek esate dit, agian kasualidadea ez tala. Nendakabo goiuri pixkat logu txindulak ezakitze, eta ez dakit zerek esate dit, agian nik erre behakin ibilizala, ez dakit. Bai. Kasian horren karrerilekin. A ver, zer. Kasian horren karrerilekin, haritu ginen, bai, hori izpide afarian. Ez dakit zati, banekin hemen gongo zara gai raro bat. Bertigarria zango zara. Ez ditugu sekretu guztia kontatu Iker, baina egia da, atzo, daban musikariaren 1000. Saioa ospatu ostean, joan ginela pizza jatera, eta antxe aritu ginela hitz eta pizza, eta barre egin genuela, eta bai nik gaur nekatuta nago, baina norbait atzo zegoen nekatuta, ze entzuten ari den Inigo Asensio Elurbidek, bataz beste 17 minutu behar izan zituen txiste bakoitza ulertzeko. Hori da. Horregatik, Kasiaren karrerilena ze. Agurtu ginen, berriz ere elkartu ginen kasualitatez, eta hor, bapatean Inigok, orain ulertu du txistea, beretan? Jatetik atera, agurtu, besarkadak, bimuxu, bueno, egongo gara, agur, bai, segi egian maldan bera, eta pum, bapatean, orain ulertu du txistea. Txatean jarri du. Ederratzokoa kristona, eta gero jarri du oso empanau neon, bai. Bai, eta oso empanau gu, gero kotxe genuen tokirezin sartu da ibili ginelako, ere? Baina, bueno, gauza gertatzen dira. Gertatzen dira horrelakoak, baina gauza hundiagoak ere gertatzen dira, eta horien artean, ze sorpresa eman zen egon Idoia eta Judith Nedermanekin, Iker? Bai, eskutuan gorde genuen naita
esan genuen, badago aurrez kontatzea, baina haiei esan nien gainera, nahiago dut ez kontatu, gorde isilpean, eta gero galdetu nien, eta honen inguruan nola sortu den hau konta dezakegu, ze badakizu askotan artistei ez zaizkiela gustatzen gauza hauek azaleratzea, ze, klaro, bueno, gero etortzen direlako beste eskariak, ez egize, eta ulertzen dut. Horregatik nik galdetu egin nian, hau konta dezakegu nola gertatu zen? Ze niretzako magia hori da, hau nola gertatu zen, ez? Hala ere ez da kasualidadea nola gertatu zen, kontatuko diguzu nola gertatu zen, baino nik uste badela datzo esan zen, gainera, nik uste musikari guztiek aitortu zutela hori, badela musikaria geldialdi atsegin bat, eta ez dela kasualidadea horrelakoetan, horrelako artistek baietz esaten dutenean nolakoei, ez? Edo gogoa haiek eskaintzen dutena, etorri, bale. Bai, eta gainera, batean bidaltzea dizutela mezu bat esanez, Judith hemen dabil eta joango litzateke, ostras. Eta Judithek ez du ezagutza saio, claro. Baina zerbait esango zion, esan nahi dut. Zerbait esango zion, eta batean gero idoiak bai ezagutzen duela saioa, eta idoiak beti erakutsi du eskerrona. Goratzen du gainera, gure ere pandemian elkarrezketatu nuen, etxetik elkarrezketatu nuen, bere ohe gainean elkarrezketatu nuen lehendabiziko aldiz, bera zegoen bere ohe gainean niez, espada, pandemia, bakoitza bere etxean, eta hori guztia. Eta bai, eta begira horren arira, bea ezagutzeko aukera izan nuen, Juditen barkatu, idoiaren aizpa ezagutzeko aukera izan nuen, Manuela gogoa, gure ere ezagutzeko. De paso, beak gaur, larunbat hontan, Donostien lugaritzen ezakin don. Donostin, beak kontzertu dukara Kutxa Kulturren markatu. Diskoa ateratzen duelako. Horregatik markatu. Diskoa dakar, eta, oraindik ez, diskoa dakar, eta bearen pista jarraitzen nuen, Ingalaterran zegoenetik, uste dut, behin kolaboratu zutela bi aizpek kanturen bat edo, coverren bat egin zuten, eta esan nuen, ostras, aizpe ere bai, eta orduan esan nuen, orain ulertzen dut idoiaren guztia. Guraso hauek musikaren alde sekulako apustu egin dute. Zer, bi alabek, bakoitzak bere musika bilbide izan dezan, bere ikasketak nahi duen tokian, musikaren aldeko apustu bat egin duten jendea dira, eta gero ikusten da. Baina, bueno, besterik gabe, atzokoan hori ilusio bat izan zen. Ez dago, zau zarantzarik, eta, etorkizuneari begira jarri gara, ez. Eta orain dator lana. Lana orain arte ere egin duzuna, han egon ginenean ere ikusi genuen bideotxo bat, ez? Horrela, elkarrizketatuen lagin bat, eta nik ikusi nuen, bideo hori, bazegoen Naiz Irratiko Instagram kontuan, musikariaren 1000. ospatzeko, eta ni aurrekoan sartu nintzen da ikusi nuen, zenbat iruzkin dauden, sartu ingo naiz kuskusiatzera. Eta jartzen du jendeak, Lafuriak esaten dio Ikerri onena dela, Janus Lezerrek bi bazu, Marenek bihotzak bidaltzen dizkio, Andoni Oiokiegik esaten dio handia dela, Espalakekoek esaten dute Iker makinon, Rafa Ruedak suak bidali dizkizu, Odei Alkimiak ere bihotza, baino bihotz beltza, bere kasuan, Euskal System guztia daukazu txoratzen. Ez dakit txoratzen dauden, baina nik uste dut sentitu dutela errespetu bat. Eta hori dela. Nik hasieratik hori errespetua nahi nuen erakutsi, besterik ez. Ez dut gehiago behar. Errespetu erakuste baldin badiazu eta bere lanari balio ematen baldin badiazu. Askotan esaten dut, dena ez dut gustoko, kontuz. Esan dut, ez dut disko bat hautatzen gogoko dudalako. Ez dut elkarrezketatu bat hautatzen gogoko dudalako. Ez, ateratzen dira, batzuk interesa erakusten dute saiora etorri nahi dutelako, beste batzuk ez, haien gana joan behar duzu. Baina aniztasun bat erakusten saiatzen gara, hasi berri tokio ematen saiatzen gara, ez dakit, Lafuriaren kasuan animatu nuen euskaraz elkarrezketa bat ematera, baietz esan zuen lehendabiziko elkarrezketa euskaraz ematea, jode. Eta horregatik dago orain harreman politori Lafuria eta Bion artean, ez? Beretzako ere etxe sentitu zuelako eta eroso sentitu zuelako eta euskaraz elkarrezketa bat eman zuelako. Berak hasieran gainera izan zen marabila bat, bere zalantzetatik eta normala denez, esan zidan, badaukazu gutxi gora bera esatea zer galdetuko didazun, edo, eta nik, lasai, eta eman izkion galdera batzuk,
Baina, gero ja galderak ziren, respetatu erekin. Claro, lasai sentitu zelako. Eta nik uste dut, hor badagoela, sortzen dira, ez dakit, Paulo Gori jakingo du, ez? Elkarrizketak, baino, da, eseri eta hitz egin dezagun, zer egiten duzu, ez? Nik aipatu nahi nuen, gure lehenengo elkarrizketa zurekin, izan zela COVID garaian ere, guk diskorik ez zera. Edo bost ineten ez da, elkarrizketa hartan, pixka zoramen izan zen. Batean, ezanekan diskorik, ezanekan ezer, eta esan, tipo honek, ze badaki, beste, ez dago ezer jakiteko, ez ziguten elkarrizketarekin inoiz praktikamente, eta zan, ze makina tipo, ordutik ja, gero errazio bat egon da, baina bai, eske beti, vamos, bai. Bueno, ba horrela ibiltzen garela, ez azkenean, ez dagoen tokian ere bilatzen saiatzen, eta beti, eta atzoaztu zitzaian esate hau, eta barkamena eskatzea tokirik ez dutela eduki sentitu duten horiei. Ez dela izan intentzionatua inondik inora ere. Atzo esaten genuen ikerren barbararen momentu aprobetxatu nuen horretarako esateko bidali. Eta ez badu erantzun izango da spamean dagoelako. Akaso edo etzegulako iritsi ondo. Erantzun gutxienez, erantzun egiten dugu. Gutxienez, zuen musika entzungo da irratian. Gero beste gauza bada, agendak, esan dudan ez, aniztasunak mantentzeak, horre guztiak baldintzatu dezakeela elkarrizketa momentuan izatea edo ez. Ze baten bati, igual elkarrizketa egokituko zaio, horrein atera zu diskoa, baina ez daukat tokirik, eta egokituko zaio, hemen 2-3 hilabetera besatea. Izu, orain badut aukerarik, eta orduan, jeresik ez dakit eduki dezakin edo ez pertsonak ez, baina hori, beti ez dela ja eta momentuan, ze lasai egin ditugu gauzak, eta ja eta momentuan egingo balditu, atzo esaten zen beste gauzatako bat, diskoak entzuten ditu, esate dutela, ez? Izarok hori esan zuen, holtzara igozenean gartxotekin abestera, musikaria izketan, eta Izarok esan zuen, diskoak entzuten ditu, horrela, harridura tono batekin, eta gartxote eta ondo entzun gainera, buelta asko eman da, eta ondo zukututa, baino begira, Horregatik, bere alakotasuna nahiko bagenu, ezingo nuke entzun diskorik, hortaz izango litzateke ohiko elkarrezketa asialeko bat, ez? Horregatik gaur goizean, 8 gutxitarako hemen nengoen, elkarrezketa bat dudalako, egin beharra, beste artista batena, eta gutxienez esan da bezala, 3 entzunaldi eman irizkion diskoari, iritsi dira, 3 entzunaldi ematera iritsi naiz, pozik egon ez hortaz, lasai egingo dut elkarrezketa. Orain argitu dut kontzeptua, azaleko elkarrezketarena, hori disko ireki gabe azala bakarra ikusten duenak egiten duena da. Adibidez. Bueno, aske utziko zaitugu, joan zaitezen elkarrezketa hori eta lanean jarraitzera, baina, zorionik beroenak, bigarren kafeko lanaren partez, eta, gure saioaren 1000. Saioan ikusiko dugu elkar. Hori esan nahi nuen, zuenaren zain, geratzen garela orain. Ea zer egiten dugu zuen, azkenekoan egintzen duten, 500. hartan egintzen duten, etzen nola nahiko izan, eta ea zer etortzen den oraingoan. Ikusiko dugu. Muxu bat Iker. Beste bat bueltan, eskerrik asko. Sabelean balda, iraunkorra den ezer. Bakarrik nagoen nagoen noratu nahi, ez dudan guzti horren. Sabelean balda, iraunkorra den ezer. Maiz egin dut kale, jaso zale, adosare, orain bare, jarri parez pare, baina izan gabe, bikote deituko diren bi bakardade. Gutxi da sobera, zer dara matlutara gau ezoera, konprenditzeko oraino goizo. Eta gustora ari ginen Ikerrekin, baina 11ak iritsi zaizkigu, eta azken ordua entzuteko unea ere bada, Oñatz Aizpuru lankidearen eskutik, naiz eta Oñatz mendian harrapatu dugun. Hori da, Iker utzi duzu etxeko sofan eta ni mendian, ezta? Bituz eguraldi hona gainera, begira. Hemen Euskal Herria tropikala dago, Bueno, tira, bestelako kontuak aipatuko ditut, menditik albisteak emate beti delako pozgarria, kasu honetan.
Bueno, Euskal Herriko Unibertsitatean atzokoan badirudi istiluak edo liskarrak izan zirela, bertan ertzainek parte hartu behar zuten enpresaritza eta ekonomiako fakultatean Bilbon, eta kriminologia jarduera ura, poliziak ez zirela ongi etorriak unibertsitatean esanaz, 40 bat lagun elkartu ziren, eta gedarratariak dio fakultatearen kanpoaldean elkarreteratzea egiterakoan zen poliziak hurbildu zirela eta identifikatzen hasi, ondoren tentsio momentu batzuk ere izan ziren eta badirudi tentsio momentu horretan, tirabira horietan ertzainetako bat zauritu egin zela. Zauri arinak izan ziren eta gaurkoan Bingen Zupiria Lakuako segurtasun sailburuak aprobetxatu du Euskal Herriko Unibertsitateari kontuak eskatzeko horrelakoak gertatu ez daitezen bere esku dagoen guztia egiteko eskatuaz entzun dugulako berriki. Bueno, tuteran bestalde, Ribaforadan eta Lleidan, herri batean, 2023 eta 24 urten artean 3 nekazari hiltzeaz akusaturiko pertsona atxilotu du Frantzian, atxilotu dute poliziek, Beziers herrian, aipatu gizonezkoa, momentu honetan, Beziersko polizia etxean dago eta bat dirudi jihadismoatik lehendik ere kondenatua zutela. 2023ko azaroan eta abenduan, Tuteran eta Ribaforadan nekazari banalenik eta ondoren Lleidako Vilanova de la Barcan, 2024ko urtarrilean beste nekazari bat hiltzea leporatzen diote. 3 lotura dutela dio poliziak, pertsona berak egin zuela Ribaforadan hildako nekazariaren kotxea, Lleidako herrian topatu zuten 3 nekazariek euren lurretan eta herrigunetik urrun bakarrik ari ziren lanean eta denak adinausiko pertsonak ziren eta esan bezala, atxilotua dago orain Frantziako herri horretan. Eta Gasteizen berriz adin txikiko bati egindako sexu erasoari da ikertzen ertzaintza, adin txikikoa izanik, poliziak ez du datu gehiago eman, ikerketa fasean dago auzia eta ez da atxiloketarik izan momentuz. Bestalde, ohar berean Lakuako gobernuak jakitera eman du, 35 urteko gizon bat ari direla ikertzen, bere alaba ordeari sexu erasoak egin izana egotzita. Ez dago garbi, zenbat denboraz egin zizkion erasoak 7 urteko neskatuari. Biktimak familiari gertaturikoa kontatu ostean, eta hori poliziarengana joandakoan atxilotu dute aita ordea, eta espero da gaur bertan epailearen aurretik pasatzea, eta honek baliteke behin-behineko neurriren bat hartzea. 11:05 minutu hemen Goiuri menditik agurtzera noa, banoa mendi tontorrera eta. Bale, oso ondo, argazkiren bat bidali antxe gaiurretik, ze zu sinisten mendiantza denik, Ez gara, Hola, Agur, oinatzuk aurrera musikarekin, astazkena da, eta bagizu astazkenetan, musika izaten dugula izpide, eta elkarrizketa akustiko bat badugu, baina lana ere badago aurretik, ez da? Barkatu Julen. Prestatu, soinu probak, bat eta beste. Bale, orduan esango diogu Gartxoti bere gomendio musikalen zerrenda elkarbanatzeko gurekin. Ondoritu zaizu? Bega, lanean jarriko dugu gizona. Hauxe da, Gartxotek gomendatzen diguna. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Astero bezala, hemen biltzen gara doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Biffy Clyro eskoziar rock taldea izango da. Duela urte asko ezagutu nuenik Biffy Clyro, baina aitortu baritzuet aspaldian entzun gabe nuela eta lehengoan kantu hau entzun eta pentsatu nuen, gomendatu beharko dut aste honetan. Izan ere, 2002an okerrez banaiz, kaleratu zuten euren lehen lana, eta geroztik 9 bat disko eskaini dizkigute. Sago nuke rocka eta poparen arteko tarte berezi horretan mugitzen den talde badela. Baditu gainera stadium rock edo ereserki handiak egiteko joera horiek ere bai, bere diskoetan dauden kantuetan. Eta nahiko ezagunak dira. Hori ere esan behar dizuet. Gaurkoan, euren single ezagunenetariko bat ekarri nahi izan dizuet, baina bertsio akustikoan ala ere, gomendatu nahi dizuet, gaur entzungo dugun abesti honen bertsio, diskoko bertsioa. Beraz, izan da Mountains.
took a bite out of mountain range. I thought my teeth would break the mountain dead. Let's go, I wanna go all the way to the horizon. I took a drink out of the ocean when I treaded water there before I drowned. Let's go, I wanna go to the bottom of the ocean. We'll take a ride, I took a ride, I wouldn't go there without you. We'll take a ride, we'll take a ride, I wouldn't leave here without you. I am a mountain, I am the sea. You can't take that away from me. I am a mountain, I am the sea. You can't take that away from me. 'Cause you'll tear us apart with all the things you don't like. You can't understand that I won't leave till we're finished here. And then you'll find out where it all went wrong. I wrote a note to the jungle land. They wrote me back but I was never crowned king of the jungle soul. There's an end to my horizon. We'll take a ride, we'll take a ride, I wouldn't leave here without you. Let's take a ride, we'll take a ride, I wouldn't go there without you. I am a mountain, I am the sea. You can't take that away from me. I am a mountain, I am the sea. 'Cause you'll tear us apart with all the things you don't like. You can't understand that I won't leave till we're finished here. And then you'll find out where it all went wrong. Nothing lasts forever except you and me. 'Cause you are my mountain, you are my sea. Love will last forever between you and me. 'Cause you are my mountain, you are my sea. I am a mountain, I am the sea. You can't take that away from me. I am a mountain, I am the sea. I am a mountain, I am the sea. Hortxe entzun dugu Bifiklairoren Mountains abestipuzka. Bigarren gomendioarekin erresuma batura jauzi egingo dut eta bertako Stephen Wilkinson aurkeztu nahi dizuet. Bibio izenez ezagunagoa den artista badu zerbait berezia Bibiok, bere diskografian zehar esperimentala dela esango nuke, batez ere bere soinu hautaketan eta batez ere gitarraren melodiak sintetizadorekin eta beste soinu ezberdinekin nasteko duen joera horretan. Gaurkoan Petals izeneko kantua ekarri nahi izan dizuet, badu zerbait kantu honek oso berezia eta ona ekarri nahi nuen. Beraz, izan dadila kantu hau zuek Bibio ezagutzeko aitzakiarik onena. Hauxe da, Petals. To see age in a flower, the dawns are speeding up. You know it'll hurt you.
disappoints you. The less of a sudden you wire your weary mind to let it deceive you. Don't force a smile that'll make you resent the city. Play it soft, don't forget. Keep the frown that'll make you swim in the summer. Play it slow and forget. Hortxe entzun dugu Bibioren Petals abestipuska eta datorren gomendioan hirugarrenean maisu bat aurkeztu nahi dizuet. Ezagutze espaduzu da noski. Bere izena Sufjan Stevens da eta estatu batuar artista itzela dela esango nuke. Ez da beste hitzik. Sufjan definitzeko gainera, bere sorkuntzan eta diskotan zehar folka, elektronika eta beste gauza asko nastu ditu, beti ere maisutasunez. Bada jendea bere alderdi akustikoena maite duena, bada jendea bere alderdi experimentalena maite duena. Nik esango nuke lehen taldekoa naizela, eta gaurkoan gainera, folk edo kantautoretik gertuago aritu izan deneko kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Hain zuzen ere, bere gurasoei eskaini zien Carrie and Lowell diskotzarrean aurkitu daiteken Should Have Known Better. Gozatu! Bright as the organ breeze, my
Hortxe entzun dugu Sufjan Stevens handiaren Should Have Known Better abestia. Maixu bat zela esan dizuet, baina gure Euskal Herri honetan ere baditu maixuak. Eta gaurko nire azke gomendioan altxor, txiki eta eskutu bat ekarri nahi izan dizuet. Miren Narbaiza eta Ander Mujikak bere garaian bi maixuk sortu zuten Napoka Iria talde. Puska 2005 urtetik 2017 arte aritu ziren kantu ederrak egiten Miren eta Ander. Bidean oker ez banago 3 disko, maketa bat eta 2 disko utzi zizkiguten. Eta nola ez, gerorare jarraitu du Miren eta Anderren emariak zenbait proiektutan, baina kutixi gisa maitasuna handia diot Napoka Iriari. Akaso aipatu dizuedan bezala nostalgia ariketa bat egin eta denboran atzera joateko soinu banda ederra delako, baina gaurkotu nahi nuen nostalgia sentsazio hori eta ezagutzen ez duenari, Napoka Iria talde puska ezagutzeko aukera eman. Hauxe da Miren eta Anderrek elkarlanean zuten taldea, eta balio dezala hemendik beraiei besarkada estu bat bidali, eta zuen belarriak urrengo astera arte goxatzeko. Hauxe da Napoka Iriaren bozgoraioa bestia, eta guk urrengo astean entzungo dugu elkar. Ondo segi, eta aio! Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia.
Gaizketa alditan babestu ninduzu ezeren trukean. Tanik berriz nahi gabe egiten dizut gauzak argitzean. Ezan zara konturatzen. Era oso desberdinetakoak izaten dira itzulerak. Onak eta txarrak, luzeak eta motzak, espero dituzunak eta baita sorpresaz hartzen direnak ere. Baina beti dakarte ona den zerbait. Egoera zailenean ere atsegin egiten zaizuna. Zure zinen hori ikusten duzu berriro, orduko ilusioekin, garaiko egoeran. Gertatuko zitzaizkizunak, oraindik etorkizunean zeudela, zure pauso bakoitzari begira. Bakarrik sentitzen naiz zuet zaudenean. Baina argi dago itzulera guztiak ez direla txarrak. Badaude bizitzak mozten dituen uneak, dena delakoagatik. Denbora igarotzean berriro bueltan datozenak, eta ederra da hori. Berdina zarelako, baina gehiago dakizu orain. Gehiago duzu esateko. Berri sinisteko. Zorionez, hoietako baten inguruan hitz egiteko etorri dira gaurko gonbidatuak, bigarren kafera. Itzulera hitz egiteko hasieraz, kantuetaz, oroitzapenez eta orainaz. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, Seiren. Egunon, zer moduz, ikote? Egunon, plazerra hemen zuekin, bigarren kafe hartzen, noski? Hombre! Ikaragarri ondo, zelako sarrera, Bueno, haizu, ikaragarria. Polita. Oso polita, bai. Horrela gustura hartzen dugu, ezta? Joan beharko gineateke berriro horrelako sarrerak entzuteko berriz, beste behin. Noski. Bueno, gaur Seiren etorri da bigarren kafera esan dugun bezala, 2005an sortu zen Seiren Zornotzan, gaur Jokin eta Onintze etorri dira, beraien itzuleren inguruan hitz egitera. Zer moduz izten ari da itzulera? Oso ondo, egia esan, duela urte asko joan egin ginen, ni behintzat nire aldetik duela urte asko ez nintzela esenatokira igotzen eta musikaren munduan aritzen, baina itzulera egia esan, kriston siderrara sortu dit ere nire barnean eta gauzak astindu egin dizkit, ez? Eta nolabait, oraingo gutxu nabil, lehenengo diskoak kaleratuko bagenu bezala sentitzen naiz, berriro, eta indar hori aspaldikan lunuela, berriz berreskuratzea niretzat ikaragarri izan da. Hola izan behar da, bai? Bai, izan zen pizka bat, jaso genuen Zornotzako udaletxetik proposamen bat, jaietan egiteko kontzertu berezi bat, ingo zenukete kontzertu berezi bat, hola itxultzeko, eta buelta asko eman genizkion, eta azkenean esan genuen, zergatik ez? Eta, azkenean polita izan daiteke, garaiaiek gogoratzea, kantuak berreskuratzea, berriro zuzenean jotzea, eta hori izan zen pizkat itzuleraren abia puntu. Egin genuen kontzertu hori, eta oso gustora geratu ginen, eta pentsatu genuen, eta orain zer, ez? Jokin zen gehien bat, pizka bat horri bila dana musikatik kanpo garai batean ilusioa pizkat galdu zuelako, eta egia esan orain berriro berreskuratu du, eta beste bi aurre egin digu ilusio horrekin. Era orduan, gabiltza kantu berriak sortzen eta pizkanaka, baina... Gero kontatuko diguzu pizkat horren inguruan. Hasieran, hasierara salto egitea pentsatu nahi nato. 2005an sortu zen taldea, nola sortu zen taldea? Lagun arteko zerbait bezala sortu zen. Ez ustekabean, inozentzia askorekin, batu egin ginen Onintze eta biok musika egin guran, eta, zerbait naturala izan zen, nik biolina nuen, berak gitarran aditua zen, eta, hasi ginen horrelako zerbait akustikoa egiten. Gerora, beste taldekideak batu egin ziren, eta kantuak bere ateratzen hasi ziren, batzuk instrumentalak, beste batzuk letrekin,
ez dakit, nola baiteko guretzat deskubrimentu bat izan zen, zeren eta azkenan industria zelan dijoan, edo garaia hartako industria zelan dijoan, porque gaur gauza pilo bat aldatu egin dira. Industria zelan zijoan ikasi genuen, eta nolabait gure, zeiren izan zen gure unibertsitatea, ez? Gure unibertsitate musikala, eta ez dakit, gauza asko ikasi genituen eta bizipen asko. Hori da, azkenean esan dezakegu gure lehenengo talde formala izan zela, bilak ginen bertsioak egiten, eta lagunekin, eta bueno, egia da taldea sortu genuen ere inguruko jendearekin sortu genuela, inguruko lagunekin, baina oso gazteak ginen eta garai hartan batzuk lanean hasten dira, beste batzuk ez dakiz zer, konpromesuak, eta bideak pizkat banatzen zaitu, ez? Eta beti jokineketanik jarraitu dugu aurrera, hasieratik egon gara, eta orain ere jarraitzen dugu, eta gero besteak batzuk mantendu dira hasieratik ez, baina heldu zen momentu bat, igual taldea profesionalizatu genuela, pizka bat, eta ja bai urteekin ezagututako musikari hobeagoekin, edo ez dakit nola esan, hitz egin genuela, eta taldera bildu ziren, eta... Niko goratzen dut gainera, Leioako jaietan izan zela, horre... Momentu, gure musika karreran nik uste inflexio puntu bat markatu zuena, ez? Leioako jaietan 2008 urtean izan zen. Denbora desente pasatu da, baina bertan Gosategi taldearekin kointziditu genuen, eta nolabait kontzertu horretatik harreman oso estua egin genuen taldion artean, eta bertako musikariek ere gurekin batu ziren zeirenen. Eta Dabitzin momentu hortan, batu ziren gugolera, Dabitzin ja ez dabil Gosategirekin, Imanolek bai jarraitzen du, baina bai, genuen elkar ezagutu. Sinergia batzuk sortu ziren bertan, eta azkenan konpartitu genuen. Beraiei gustatu zitzaizken gure kantuak, eta Abitu, justo lehen komentatzen ibili izan gara, izenak da ikusten ez, ze talde aparta, ze musikari izen zerrenda zegoen hor, Dabitzin, Imanol Bera, Joanes Ederra ere, denak gaur egun oso presente daudela programan. Hori da, gero hori, gurekin jotzen zuen bat zujoleak, azkenean talde utzi zuen, eta Joanesi esan genian, eta azkenean joan ginen biltzen, egia esan kriston musikari taldea. Bai, eske musikaren unibertsitatea ez nudanean denontzako izan zen ere, eta gauza asko ikasi genituen garai horretan, danok, eta ikusten duzunez, orain zelan dagoen panorama batzuk ezagutzen dituzue, bai. Bai. Ia ez, 10 urte zibil zinaten aktibo. Bai. Ze horretu. Dependitu zuen 10 urte hietatik, nola politak ez, unibertsitatea zela, baina profesionalizatzera ere, pauso handiak ematera, eritxe zinaten, talde oso handiekin jozen duten. Bai, nik beti esaten du gauza bera, ez, gure karrera izan zen nolabait oso azkarra. Lehen disko atera, pertsona baten bila disko atera, eta berehala hasitzaigun mugimendua, ez, Gazteako zerrendatan lehenengo postuetan sartu ginen, 9 single izan genituen irrati uinetan, eta nolabait gauzak oso azkar pasatu zitzaizkigun, eta horrek nik uste nire kasuan behintzat gauza horiek ordaindu egiten dira ere faktura pasatzen dizu, eta nolabait nekea igertzen duzu, gauza asko pasatzen zaizkizu, ardura asko, samaz sentitzen duzu zure barnean, ziklo batean sartzen zara non 2 urtero behin disko bat atera behar duzu, eta ez zara sentitzen gai horretara iristeko. Gauza asko dira, onak, txarrak, baina denetatik ikasi genuen. Baina hori ere pasa behar den zerbait da, ez? Esan nahi dut, hori ere horrela bizitu behar da gerora eskarmentua izateko. Bai, egia da, nik ez nahiz damutzen ez, eta momentu horiek pasatu genituen, zeirenetik pasatu genuen, hortik aurrera ere honintzek bere bakarkako ibilbidea egin zuen, maila estatalean ere, eta hor dagoen zerbait da, asko ikasi genuen, eta hortik pasatu ginelako, eta
ona iritzi gara, ez da? Azkenan hemen gaude, zeuekin hitz egiten eta bigarren kafe hartzen. Hori da. Zoriontasunez. Sentsazio daukat igual agian bere momentuan pausu batzuk saltatu genituela. Zorionez alde batetik eta zoritzarrez beste alde batetik. Gure talde bezala bigarren kontzertu egin genuenean, kantu gutxi batzuekin, heldu zitzaigun diska grabatzeko proposamena, eta izan zen diska grabatu, eta ja irratietan hasi, eta guai dagoela, baina beste alde batetik uste dut ondo dagoela ere musikari batek leku txiki askotan jotzea. Eta pausu horiek ez saltatzea, gero laguntzen du gerora gauzak hobeto gestionatzen, ez? Eta bueno, guk ikasi dugu denborarekin, musikarien bizitzan badaudelako gora berak, baina gertatzen zaie talde askori hasieran pelotazo bat ematen dutela, eta gero ez dakitela hori sostengatzen, ez? Osea, berdin gora igotzen zarela, gero bera jaisten zara, eta hori... Ulertzeko zaila da. Bai, ulertzeko zaila da, eta horregaitik uste dut, aseratik hasten bazara, pizkanaka, gero, naiz eta gora berak aseratik daude, ez? Orduan, etorri alzaizun kolpea, hobeto aguantatzen jakingo duzu. Musikaren munduan surfeatzen ere jakin berda, ez da? Hori askok esaten dute, hori entzun izan diogu untza taldeak aldapangora atera zuenean sekulako pelotaza eta etzeukaten beraiek oraindik horrela disko oso bat konposatuta eta kontzertuak emateko herri guztietatik deika eta etzeukaten repertorioa, Idoiak lehenengo diskoa atera zuenean bapatean 40 kontzertu lotuta oso bapatean ez ezagun izatetik herri askotan egotera. Operazion Triunfon parte hartzen dutenek ere hori esaten dute, askotan esaten dute bereiek pasatzen dira, beraien etxetik kastin bat egiten dute eta bapatean ez dakitzen bat milioi entzule dituzte eta beraiek ere aipatzen dute pauso horiek falta direla, zerbait organikoagoa denean jasateko edo eramateko ulertzeko errexagoa delako musikariarentzat. Bai, nik errez ikusten dute zera. Horre esan duzun referentzia nik uste garrantzitsua dela zen. Eta azkenan, kantu batekin ja, nolabaiteko arrakasta lortzen duzun, eta denek kantu hori eskatzen dizuenean, artistarentzat badago hor nolabaiteko frustrazioa esen. Eta kantu horren ostean ez dago bizitzarik. Esaten dut, horren gainean ja, zelan jarri zaitezke, zelan bilatu. Kanpora begira oso polita da, baina barruan ezintasun hori gertzen duzu. Nolabait, muga hori hauste oso zaila izaten da. Eta zentzu hortan, hiru disko kaleratu zuten Seirenek garai hartan, 2007an pertsona baten bila, zuen lehen diska izan zena, Marraren beste aldean zu 2010 urtean, eta Udazkena 2012an. Bai. Diskoak bezala, faseak ere izango zituen taldeak, bentsat esan, talde askoren oroitzapenak eta antolatzerako garaian, biraka eta diskoka. Egia esan gero diskoka, ez? Garai horiek kontrolatzen ditut diskoka. Hori zein urteetan izan zen, disko kaleratak egunen hori da. Eta zein, ze fase horien artean zein da zuen goko, oroitzapen ederrena duen hori? Gogoratzen dut, momentu bat oso polita izan zena, guretzat, geunden, lehenengo diskoa ez dakit kaleratuta zegoen, edo oraindik ez, Eta pasatu ginen, Jokin Zornotzarra da, ni orain Zornotzan bizi naiz, baina Bilbotarra naiz. Eta pasa ginen Guggenheim paretik, eta esan genuen, imaginatzen zara, noiz baiten joko bagenu hemen Abando Ibarran Bilboko jaietan, eta urte horretan jo genuen hor. Eta izan zen, osea, lehen komentatu dugunaren arabera, ez da, horren arira, arrakasta nolabait bizkor lortzen den, eske garai horretan pentsa ezina zen guretzako talderarik erreferentenak beti jotzen zuten Bilboko jaietan Guggenheim ondoan, ez da? Eta guk hori pentsatzen genuen, hori zen gure ilusioa bakarra, ez da? Jo, hemen jotzen baldin badugu zelako ilusioa, ez? Eta bapatean, zeure lehenengo diskoarekin bertan egotea, Gatiburekin, Gatibuk hirugarren diskoa kaleratu zuen, eta bertan aurkeztu zuen gainera, sasi guztien gainetik. Bai, DVD-erako gero eske zuten hor... Garaiak horrela batu egiten dira, ezta? Beraiek hirugarren diskoa aurkezten zuten, eta guk lehenengoa. Ikaragarria, 8.000 pertsonen aurrean jotzea, guretzat zen. Eta egia da gero, pizkat oroitzapenak badirela, osea,
disfrutatzen duzu, baina ez dakit ze punturaino, ez? Osa, orain daudela modan makrokontzertu horiek eta zorionez alde batetik euskal taldeek betetzen dituztela espazio baina handiak, ez? Baina nola kudeatzen du pertsona batek ez dakizen bat hilabeteetan zehar lan egitea espektakulori prestatzeko edo daukasun presioarekin, ez? Osa, eta gero kontzertu bat, 2, 3 eta ja. Eta urrengora, eta zein da urrengo muga. Nola hobetu da? Ez duzu disfrutatzen hainbeste, ez duzu hain ondo pasatzen, eta nik esango nuke artista bezala, arazoak izango direla ere oso nabarmenak. Bueno, zorionez, gaur txikira joko dugu, eta hemen gure estudioan, seireneko lagunak instrumentuekin etorri dira. Lehenengo kantu eskatuko dizuegu, zein joko duzu, Behar duen guztia, Jokin? Ederki, aurrera. Aurrera, ba. Badi joaz gure set akustikara orduan. Zuekin seiran, nahi duzunean bikote. 1, 2, 3, 4. Kantu bat besterik ez da egun ilun bat alaitzeko urratz bat ondar gainean inoiz atzera ez itzultzeko ez dia ezpain hartzetan den bezala horrela laztandu nahi zintuzketzu zuzara behar dudan guztia erotzean eusten nauen aria inoiz itzali ezin daiteken argia zuzara kantu bat besterik ez da tristurak barrez lertzeko izar bat zeru oskarbian gau isietan aurkitzeko ez dia ezpain hartzetan den bezala horrela laztandu nahi zintuzketzu zuzara behar dudan guztia erotzean eusten nauen aria inoiz itzali ezin daiteken argia ta zuzara behar dudan guztia erotzean eusten nauen aria inoiz itzali ezin daiteken argia presnago amildegi bazterrean zurekin salto egiteko kantu hau oiukatzeko eta egakazteko ta zuzara behar dudan guztia erotzean eusten nauen aria inoiz itzali ezin daiteken argia ta zuzara behar dudan guztia erotzean eusten nauen aria inoiz
zail ezin daiteken argia. Kantu bat besterik ez da egunen baten idazteko. Bueno, ze ederra etor daitezela gure konbidatuak berriro elkarrizketa setera, ze galderak egiten jarraitu behar du. Lehen seirenen hasiera zitzegin dugu, hasierako momentu lehen 10 urte horietaz, baina orain aztengo dugu. Asuntoa da, seiren itzuli dela, 2024ko uztailaren 16an Zornotzan jaietan jotzeko kere izan zutela, zuen lehen kontzertu izan zen toki berdinean, ez da? Ze muzika izan zen kontzertu hori, zero itxapen dezu. Lehena edo azkena? Biak. Kaldatu da batetik bestera. Ostras, gauza asko aldatu dira, Bueno, gara horretan bizarra askorik ez nuen, eta orain bizarra daukat. Hori lehenengoa eta nabariena. Bai, bueno, pues, lehenengo kontzertu horren inozentzia eta azkenekoaren, ez dakit, aldatzen da, nik uste dut, urteak pasala, gauza asko irabazten dituzu, esan nahi dute, musikalki egiten duzuna, esan dezakegu hobea dela edo behintzat hobeto jotzen duzula, gustatu alzaio jendeari gehiago du gutxiago, baina egia da, uste dut denbora pasa hala, galtzen dugula pizka bat, ez dakit, disfrutatze hori, ez? Osea, niri gertatzen zait behintzat, Urteak pasata gero eta presio gehiago jartzen diot nire buruari. Autoexigentzia maila igual. Bai, banabil horretan lanean ere, porque badaki dalako ez dela ona, eta azkenean disfrutatzea dela garrantzitsuena, ez? Horregatik jo izan dugu beti musika, gustatzen zaigulako, eta egiten dugun hori horretaz disfrutatzeko, ez? Baina batzutan bai gertatzen da hori. Nik seirenen kontzertuan lortu nuen disfrutatzea, eta hori jada garaipena. Bai, egia esan hori lehen komentatu duguna, ez? Ilusiorik gabe azkenan musikarik ez dago ezer. Ilusioa da azkenan bizitzaren ardatza, eta ilusioa berak da mugitzen gaituena eta gauzetara eramaten gaituena, ez? Ilusioa da motorea, eta ilusioa piztuta mantendu behar da beti. Gainera, horrelako kontzertu bat antolatzea berriro ez da errexi izango, taldea berriro osatu behar da, ez dakit ze formatuetan nintzen duten. Bai, egin genuen, ez dakit, super team bat, egia esan, bai, Ander Zulaika izan genuen baterian, Joseba San Sebastian basuan, Imanol Goikoetxea gitarretan, gure lehengo garaitik, Antxon Sarasua teklatuetan, Iban Ayue txistuman deitzen diotela guizel eta gaitetan, eta Jokin biolin eta hotzean, eta ni gitarra eta hotzetan. Eta gero nola ez, lagunez inguratu ginen, ez? Nola ez, Inigo Goikoetxea etorri zen gozategikoa, gurekin kantatzera, etxe izan genuen ere aspaldiko partez, Eitzi ere izan dugu, Eitzi artista berria, Zornotzarra, eta izan genuen pizka bat bildu guretzako garaia konpartitu izan dituen, gauza asko konpartitu izan dituen pertsonak bildu, eta bestalde batetik, Eider Eitzi artista Zornotzar gaztea, bere lehengo diskoa atera duela orain, hori ere bultzatzea, ez, pizka bat. Lagunez inguratu eta, niretzako ere lehenengo kontzertua zen, pentsatu behar duzu 10 urteren ondoren, eta niretzate Inigo bertan izatea izan zen, ez dakit, kriston bultzada, ez?
beti atzera begiratzen den bakoitzean Inigo zegoen, venga Jokin, oso ondo Inigo horrelakoa da. Inigo bat behar duzue beti bizitza. Bai, ikaragarria. Baina, elkarrezketa hasieran aipatu duzue, ilusio horrek mugituta, sortzen ere bazabiltzatela. Bai, aspaldiko partez gainera, honintzek bere kantuak ere konposatu izan ditu azken aldian, eta ni ere berari laguntzen izan naiz nolabait iluntasunean, ez? Bai, komposizioan eta beti egin izan dugu horrela, eta horrela egiten jarraitzen dugu. Nik kantua daukadanean, berari erakusten diot, berak aldaketak proposatu, eta alderantziz, ez? Gure lan egiteko modua izan da beti, gustora gaude horrela, eta uste dugu daukagula nahikoa konfiantza esateko nik erakusten badit kantu bat, eta gertatzen da batzutan mierda bat dela, ez? Nik ez ditu nintzen, fuera, eta alderantziz. Orduan... Hobe da hori, Eukiteaz baino egual norbait. Ze ondo, eta gero egual... Bai, ni beti gustatzen zait, baitut lagun musikari batzuk, bidaltzen didala beti egiten dudan guztia hasieran, baina zergaitik badakidalako izango didatelako zer ez dagoen ondo, ez? Ez dagoen oso ondo, biak esaten dituzte. Baina, horrek, sortzerako orduan ez dakit hori oso garrantzitsua den, baina baizik eta nola hobetu, ez? Prozesu hortan, emaitzara heldu baino lehenago, nola hobetu dezakezun egiten ari zaren hori. Eta niri behintzat dago jendea saiola gustatzen kritika jasotzea, ez? Baina kritika hauek konstruktiboak izaten dira, eta nik horregatik dauzkat 3-4 pertsona, beti bidaltzen didala dena, eta esaten didatela egia, ez? Eta zentzu horretan, nola ez, orain konposatzen ari gara kantu berriak, ilusio handiz, baina lehen aipatu dizuet, ez lehenengo diskoa grabatuko bagenu bezala, sentitzen naizela orain momentu hontan, irrikitan nago zeuei erakusteko gure kantu berriak, eta bigarren kafe bat eta laugarren bat ere hartzera etorriko gara eta kantu berriekin. Bai. Eta kontzerturik edo gehiago emateko asmorik dezue? Hoixe galdetu behar nuen, itzulera zari gara, baina aurrez aurren noiz ikusiko ditugu. Ez, momentuz, ari gara kantuak sortzen eta hori nahi dugu, orain bai lasaitasunez hartu gauzak, hartu behar dugun denbora, gauzak ondo prestatu, eta ere bai, inolako pretentziorik gabe, ez? Orain bai ez daukagula askorik galtzeko, bizitzan momentu hontan egiten ari gara nahi dugu, beti ez. Ilusioz, bai, hori da. Nahi dugulako eta inolako pretentziorik gabe, eta orduan gauzak prest dauzkagula ikusten goazen enean, joango gara kantuak kaleratzen, eta gero, ikusten dugu. Bai, ni itzuli naiz disfrutatzeko, ez gaizki pasatzeko, hori argi daukat. Esan duzu lehen Jokin, zur lehengo aro hartan, lehengo aro hartan, diskoka bezala banatzen dituzula aroak, gaur egun urte hauetan guztietan, gauza asko aldatu dira, akaso, azuk esan duz 2008aren buelta horretan, 2008tik pasa dira 17 bat urte, akaso aurreko 50 urteetan baino gehiago aldatu dira gauzak denbora tarte horretan, orain bertigorik ematen du, orain itzuli eta zuek buruan duzuen txipori, diskokako txiporrek funtzionatote dezaken orain guan? Begira, oso interesgarria da komentatu duzuna, zen eta igertzen dudan, pentsatu behar dugu guk beste garai batetik goazela. Garai batetik non-diskoak saldu egiten ziren, eta non-diskoek bere garrantzia zuten. Gaur egun ez da alakorik gertatzen. Eta niri horrek pena ematen dizenen, eta azkenean, artista batentzako ez da bakarrik musika egitea baizik, eta diskoaren azala bere zentzua dauka. Zer nolako formatuan ekarriko duzun. Libretoa aspaldiko libreto horiek galdu egin dira. Letrei garrantzia ematen zien libreto horiek galdu egin dira. Eta nolabait nik ez nuke hori galdu nahi. Sare sozialak oso garrantzitsuak dira, primerakoak dira. Jenden hurbiltzeko gertutasun hori ematen dizu, baina hainbat gauza galdu egiten dira. Gure garaian, eta pentsatzen baldin baduzue, 20 garaitik. Entzulei asko guk egin dugun saltoa izan da 20 garaiatik, orain Instagramera, ez? Facebooka gutxiago, baina eske gauzak aldatu egin dira
asko. Eta nik hori esan gure dut, diskoak bere garrantzia dauka, baina osotasunean, ez bakarrik kantu batean, baizik eta beste horretan, beste paper atal horretan dagoen garrantzia, ez? Uste aldarrikapen honekin bukatuko dugula elkarrizketa eta eskatuko diogula bigarren kantu bat. Hori da, eskerrik asko bikote gurera etortzeagatik eta Urrengo arte. Hori da, urrengo kafera arte. Eta zuen zule bihar izango zaitugu hemen, edo hala espero dugu behintzat, goizeko 10:05 naiz irratian, hau 6 da, eta gu entzuteko pres gaude. Nahi duzunean bikote. Ez dut mamuetan sinisten, baina gaurra gertu zara. Berriz ere nigana hurbiltzen, azken aldian bezala. Behin ez egin zenuen gaur, itzuli egin zara. Agur eta ikusi arte, agur eta ikusi arte. Zuretzako lekurik ez dut orain. Ez da barkamena kontua, ez da sentimendu falta. Maitasuna eta arriskua, baino zerbait gehiago da. Ta errez irabazten dena, errez galdu egiten da. Agur eta ikusi arte, agur eta ikusi arte. Eskutik heldu zenidan behin gauaren aterpean. Agur eta ikusi arte, agur eta ikusi arte. Zuretzako lekurik ez dut orain. Agur eta ikusi arte, agur eta ikusi arte. Eskutik heldu zenidan behin gauaren aterpean. Agur eta ikusi arte, agur eta ikusi arte. Zuretzako lekurik ez dut orain.
Eskerrik asko bikote gu bagoaz, baina esan bezala bihar hementxe izango gara, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.